Maiatzak 13, ostirala, gaixoen munduko eguna. Gaurko egunez, duela 55 urte, 1977ko martxoaren 13an, egun beltza Euskal Herrian, amnistiaren aldeko astean. 4 heriotza poliziaren jardunarekin lotuta. Iruñean, Espainiako poliziak lepoan tiro bat jota hil zuen Jose Luis Cano Pérez, taberna batetik atera eta jipoitu ondoren. Iruñan bertan, Luis Santamaria Mikelenari bihotzekoak jo zion poliziak gazte bat nola jipoitzen zuen etxetik ikusten ari zenean. Gomazko pilota batek balkoi batean jo ostean. Errenterian, aurreko egunean hil zuten Rafael Gomezen heriotzagatik greba orokorra antolatuta zegoen eta poliziak tiroz Gregorio Maritxalar Aiestaran hil zuen, kaleko istiluak ikustera balkoira ateratzean. Hilaren 23an hil zen ospitalean. Clemente del Cano Ibáñez autopistako langilea ere hil zen, Guardia Zibilaren aginduz barrikada bat erretiratzen ari zela auto batek harrapatuta. Jesus, Dios!